Egon ziren 14 gazta salmenta postu izatera iritsi ginen, Aizkorri eta Aralarreko gazta merkaturatzen zutenak, eta oraindik ere, asteazkenetan, ohiko azokara etortzen bazarete ikusiko ez den lerroak egiten direla oraindik zorionez Idiazabal gazta erosteko. Ezin hobeto ordezkatzen duzu Euskal Sukaldaritza eta Idiazabal gaztaren arteko lotura horren kate luzea, eta sustraia gaztu gabe, sormeretik beti berrikuntzarako grina. Eta nik uste, binkulo pilo bat dela hemen, bai? Nien gatik ikasita justo nire eskola itzizun, justo behien eskola irekizanean, bai? Azkenan, hartzaien bebai lanen gu ebe aldarrikatzen dugu, ez bakarrik hartzaiena, baiz karboneroena, salineroena, furtiboenak, kutsareroena, azkenean nik uste dira gure herriak definitzen gaitu ofizioak eta horiek babestu egin behar ditugu. Gure herriaren usaina. Gracias.